Urtea bete da gaur Josean Artze, musikari, idazle eta txalapartaria hil zenetik. Sortzaileak 78 urte zituela utzi gintuen berak asmatutako musika eta batez ere hitzak poesia bihurtuta bertan utzita. Egunotan hainbat ekitaldi izan dira Euskal Herrian Artzek euskal kulturari egindako ekarpena gogoratzeko. Zurrunbilo batek bere ganatuz. Jesus, anaiarekin txalaparta birsortu zuen Jose Antonio Artzek, musika tresna baino gehiago euskal kulturarako ikono betiko bihurtuta. Berari gaur egun zor dioguna. Gaztetan ez dok 13 taldearen sortzaile eta kide izan zen Artze, 60ko hamarkadan, Jorge Oteiza, Benito Lertxundi, Lourdes Iriondo eta beste hainbat musikari eta artistarekin batera. Euskal kultura berrizea eta kultura horretan bizitzea ziren helburuak. Sasoi hartan lehenengo poesia liburua argitaratu zuen, Isturizetik Tolosan barru izenekoa. Argitalpen erabat aintzindaria, lehen lan multimedia euskal kulturan, handaude gerora euskal abestietan jaso diren poesiak. Txalaparta eta poesia zutabe molde berriak ekarri zituen idazkuntzara, 70ko hamarkadan ikimilikiliklik ikuskizun multimedia sortuta. Bere bizitzaren azken urteetan euskal sortzaile gazteei laguntzea gogoko izan zuen Artzek eta bere poesia belaunaldi berriei transmititzeko borondatea ere izan zuen. Baina horrela etzen gehiago txoria izango. Mundo mailan muga guztiak gainditu dituen txoria txori poema, Mikel Laboak musika jarrita eta beste hainbat pentsamendu sakon utzi digu usurbildarrak. Berak idatzitako azken bi liburuak aurkezterakoan alaxe esan zigun. Alde batetik independentista gara, baina beste alde batetik globalizazioaren bezero amorratuak.